Gu Patata Tropikaleko Iker eta Judit gara. Eta Pasaia Lezo Lizeoko haur hezkuntzako 4 eta 5 urtekoei emanaldi txiki bat prestatu diegu eta egiten ari gara. Emanaldia berezia da, itzalekin egiten dugulako. Galdera bat egiten dugu. Koloretako itzalak existitzen dira? Eta horren inguruan bidai bat egiten dugu koloretako itzalak bilatzen. Eta gustatu zait pila bat. Niri gustatu zait pila bat. Oso polita. Asko gustatu zait eta gehiago gustatu zait bidaia. Tximileta. Asko gustatu zait. Gustatu zait bidaia gindutena. Eta niri ere bai. Asko gustatu zait.